Gabon pelotazaleok, Gabon Zaldibartik Olazar txapelketa hasi zen irailaren 19an, gero eta pilotari hobeagoak ditugu kantxan eta espero dugu gaur ere sei pilotari gazte eta on ikustea eta zuei bi partida eder eskaintzea. Batetik, beti bezala, lauterdiaren barruan arituko dira Ibarluzea eta Beitia eta gero hau bukatutakoan izango dugu binakako partida ikusteko aukera ere. Beti bezala, gurekin dugu, ez dakit nola definitu, antolatzaile, Enrique, antolatzaile. Bi pilotari era bat ezberdin, Ibarluzea eta Beitia. Bata ezkerrez aritzen dana, bestea eskuinez, biek nahiko ondo ezagutzen dutenak lauterdiko hau, batek bi partido jokatu ditu, bat Gipuzkoarra, bestea Bizkaitarra, nik uste dut, saltza guztia daukala partidu honek, ze egin egin dizun galdera hori zen. Zure ustez, hobe da bi partidu jokatuta etortzea honea, partidu honetara, edo lehen da biziko partidu izatea? Bueno, lehen da biziko partidu izeti ez da hona, lehenengo besta bat iregazi bierezeti eukeri imonezkero guro izeten jokatu gari pasetia. Ezaten dizut ezate batarako Julian Ratik kritika asko jazot, zu partidu bakarra jokatzen zenuen, eta bera beti defenditzen zuen, hobe dela, aurretik biedo hiru jokatzea, hor bada ez da txiki bat. Bueno, ez da badia badugu, imonezkero eukeri maila batek erugazteko partiduak etxea joko dute eta naguru izeten dago hori. Bueno, bi pelotari ezberdin esan dugu, ez da? Zetan kerako pelotariak dira? Bueno, bilo die pelotari injertzuek, Beitia ondo ibili da, pare bat urtien iulongo zan urte terdi bajiaz. Da atzara zite dut ondo da bila, berre zelan eiten daben, zau nino hasi barrizen da bestia Ibarluzea, hori honen etxait eta ikotxue da eta ondo bilko da. Baina nipen partidu ongo dala, lehenengo partidu bizetan Beitia ondo jogatu dute. Ibarluzea, berez urretxukoa, naiz da Lazkabako klubean aritzen den, eta Beitia Zeanurikoa. Zeanurikoa, bai, Ibarluzea eskertiz eta geiza zurraute, ofizio geiza, nahiz da urte bete dala pedento zarraua, da Ibarluzea. Baina Beitia ondo dabil nipenentot latin muguzan. Biak dira berez 18 urtekoak, baina hilabete batzuen aldea dutenak. Bueno, jarriko algea eta eseriko algea eta ikusiko aldugu. Bale, baina. Nik hemen ikusi egin behar da astetik astera ikusi behar da zer gertatzen den, baina esaten ari nintzen bi pilotariak ikusten ari garen une honetan astetik astera gauzak aldatu egiten direla eta behin baino gehiagotan aipatu dugun legez zenbat eta aurrerago aukera gehiago dago partida handiak ikusteko, baina ez esango dizut Enrique, nik joan den astean ikusi nuen partiduarekin bizkat txundituta gelditu nintzen, nire ustez Oier Etxeberriak asko egin zuen pilotan. Etxeberriari irabazi nahi dionak maila honetan asko egin beharko du pilotan. Ez dakit iritzi horrekin bat zatozen, ala ez? Bai, Etxeberria igezko azpitxapeldune da lehengoen oso partidu ona jogatu ban, gauza danak ondo zituen da ondo jogatu ban, baina
Semifinalin da finalien nahiko biherreko urten. Nahiko laneko dugu semifinalien da finalien. Zebeste batzuko badauz ondo da bizenak eta Ibar luzea berau ondo da bil, rekalde be bai, zarazi behar, hor batzuk dauz oino Bai. maila hona deken. Bai, lehen aipatu dugu, Beitiak 2 partida jokatu dituela dagoeneko aurtengo Olazar txapelketan, batean, Aranbarri Askoitiarra 5ean utzi zuen, eta bestean Ituarte, hau 12an, 2 emaitza on, eta 2 pilotari oso txukunen aurka, beraz, hau oso gogotsu. Etorri da gaur ere, berez joko alai taldekoa da, Zeanurikoa, eta Ibar luzea berriz, Lapke taldekoa, Lazkaokoa, baina esan bezala bera Urretxuarra da, eta Gipuzkoako txapeldun izan da Olidenekin binaka. Luze egiala? Luze egi. Goitxotik jo dugu, aldamenetik jo dugu, goitxotik jo dugu frontizien da luze egi urtatza. Beraz, lehen da biziko tanto bagorri. Eta lehen da biziko zakea. Ezkerrez abiadura ematen dio honek pilotari. Biek ere ala ematen diote. Baina ezkerraren zakea beti kontutan hartzeko bada. Luze egi. Hori. Edo pilota desente ibiltzen da, frontizean, edo indartsu daube. Indartsu. Leuter zenaren pelotide txapatik urran jozkero kostetan da pasatia. Hone pino hobi atzela profesionala gonen agorri biltzen dira erreza barrun. Ondo jozkero goin gora taltza euskero, orduuna zintzatu erreza barrun. Hau barruan. Ezkerrez erantzun dio Beitiak, pilota jarri, eta huts. Eta huts. Ez da ondo kolokatu, hanka gelditzen besta hon, bai lehenengo geldi onda eta ero mobidu da apur bat, bai hanketatik ondo jarri ezik utzeki errezala. Eta Enrique ze polita den, goiko postura hori, hori ezker batek egiten duen polita da, eta eskuinez aritzen den batek egiten duenean, esate baterako jakak edo baita beste bakarre batek ere, baina ark bereziki ondo ze polita den jokaldi hori. Etxeberriak ere badaki hori egiten. Bai, Etxeberriak bai eta ondo egiten du. Ibar luzea ondo zertzen da, ondo dominitan da euskarra eta ondo jogatzen da. Hor da berriz ere, Oier Ibar luzea. Orain ondo erantzun dio Beitiak, ederra. Eraman! Aukera polita, barruan utzi du ezker hormak. Lagundu dio Bizkaitarrari. Hor, indartxu. Eta berak galdu. Hor aurreko pilota horiek askotan kontrako efektoa ekartzen dute. Eta uste dut horixe gertatu zaiola Bingen Beitiari. Bai, ez da, gero zeitiako asmuk idaben. Zabalerat deja baina gorputzera etorri zaio pilota. Gorputzera etorri zaio pilota. Bueno, gaur ere oso zarrera polita eta oso giro ederra hemen barruan, esan beharko dugu, ze kanpoan. Kanpoan ez dugu, giro ederra, erutxe bastante gogor egin dut kanpoan. Ez zautu zi frontoia etortako badundik ez dugu moten.
Bai, baina ezagutu ezkero bai, Ezagutu ezkero bai. Badak, jentik epeletan da, datorten da bai, ezagutu zik gaitxetik urtetik eta hona zebaldi jonaz, gaiako behatzen izan. Bueno, Enrique, telebistan pelikula gehienak gauko 11etan hasten dira. Bai. Eta goizeko ordu bat aterdiak arte irauten dute. Ordu bat aterrietarako lopuzketa bat inda gaudegu. Bai. Zan nahi dut. Han be bai batzuk, Pelikula idala ere bai. Bai, pelikula ikusten bai batzuk, bai, bueno. Esan nahi dut, bai, berandu da, badakigu, baina joan den astean ere hemen izan ginen, eta 12 pasatxoan etxean geunden. Beraz, ezin da zan berandu denik. Gipuzkoko punta jundi duzen da. Hori da. Hemen gertu xamar daudenak. Berriz ere eskerror maikutu du Gipuzkoarraren pilotakadak. Beroteko dira, tanto honetan. Gainean, barruan, horrentxe dauko aukera. Zenbat pilotakada. Bai, tantu gogorro ingun, Bai. Berotu bida, Ederra. Asko arriskatuta, Bai, tantu gogorra jokatut, ez da asko kruzeu pelotik, koloko duzta behin, erdire joda pelotaz asko, tantu gogorra injetatzen dugu pelotia, eskerra ide, ondo arriz geute eta ondo. Amaitu ondo. Eskatzen diegu pilotariei ertzak bilatzea, ez? Bai, ertzak. Baina dozen erdi pilotakada jo dituzunean segidan, eta bai, erraza ematen du. Ez da hain erraza, bai, aldo indizot eta ertzak apur bat... Bai, baina... Topa du, erdizen ibili, erdizko eskerra idie ize besti indako entrega dira. Ja, bai, baina askotan nekeren lanak izaten dira horiek. Bai, jabezen egun mailan, daunen modun 18 urtaz da horrek oso kondoiti eta handok katxada, zaila. Katxada, bai. Eta bigarren tantoa sakez. Oier Ibar luzeak, niri biak iruditu zaizkit eramateko modukoak. Egia da, ezkerraren zakeak beti beste ikutu bat daukala. Askotan ezkerra hormatik gehiago ateatzen da, salto txiki bat egin da bezala, baina hauek eramateko moduko pelotak ziren. Bai, gainera, beitia, bai, partidu bideo bat zitzen modalaz da tolo da, bai, klar. Adizo erreztxo duen kontra, eta gaur adizo gogortxo eta gero hainbeste denporan lesion dut eta ondo jokatzea, joku gogorro bikie ez da, ez da. Hainbeste denporan geldion da daunak olako fallo batzuk bikie normala da. Bueno, lehen da biziko tantoa lortu du, gaurko partiduan, jakina, Binken Beitiak. Eta giez egin dio Ibar luzeari. Eta beraz, tantoaz gain, pilota aukeratzeko aukera. Zeanurikoak. Lehen egon naiz pentsatzen, Enrique, Zeanuri eta, bueno, Lazkao, eta alde bazatit, urretxu horra delako berez. Herri txiki horiek, zenbat pilotari hon eman dituzten, herri arteko txapelketatan da, askotan ibili dira punta-puntan. Zeanuri pe ointzu arte da oin bestoko kanpo futbolik, oin horrela bakatzen dit, eta bueno, horre pasko iten dugu, kanpo futbolik ez dauden pelotan erreza da gezeitia. Oin, herri gitsi deuz, kanpo futbolik iztekenak, eta ezpak aldemendeko herrire edo, zera. Hemen pelotiak kontra deziko indine, eta tanen kontra deziko indine futbola. Bai, eta beste herri batzuetan, futbola, eta zeskibaloia, eta... Bai, joz asko. Naiz gero urte batzuta, gotaka urtiekin itorri frontoa eta lehen juveniletan alkarra zehibiliko mutile ikusi pelotan, joder, nipe segiduan ez jok, hori biliko nintzen, hori asko ipa ez dago, Bai, baina aukeratu egin behar da eta hori ez da arraza izaten. Ezkerrez, barruti barrura oso ondo. Beitia,
hori gainean, ez dakit santo izan den pilotaka da hori. Ez, utzaskun da. Erdi utza bintza bai. Normabikoa, hor bere burua saldu du, eta orain lantxarrak. Eraman ala ere. Ibar luzea. Aire hartzeko moduko. Aurrera egiten du pausua mutil honek, oraingoan ez, baina badu joera hori. Oraingoan ere, pilotaka da, mordo bat, elkarri ezin. Ezin, ontsa, apur bat da. Ez da txarra. Arki eraman du. Eta huts. Hori da aurreko kargia, kantzazinua. Bai, nekea. Nekia eta kantzaute eta Holanda honien jugadakin jondo urtetik ez da erreza ezetan. Segitzeko neketuta. Apur bat ormabizek ondo jogalitu ondo gozan, da, klar, sos horrein bida, ostantzen izte partidu gamaitzen, frontoien erdezen bata bestiei, bata gaide eta bestiek botera bilerren frontoien erdezen ibilezkero zali da, tantu itea. Bai, egozgor xamar jarri behar, ez? Fiskat, dela den biak gogoratu 18 urteko mutilak direla. 18 urteko kirolariak. Zer nahi dut. Eta hor gorputza batzuetan adin horretan oraindik era bat egin gabe egoten da. Eta hori batzuetan igerri egiten da. Batipat partida gogortzen bada. Hemen gertatu da, bi tantu izan direla gogorrak. Eta biak izan dira gorri. Ibar luzea fontuin ikusten da, hobeto asentaute eta hanketatik eta hobeto. Beitia ikusteako hanketan beta jarri bain ondozta egiten da ikusteako ez daula beren onera etorritu honen. Ez da ondo jarten hanketatik beta hierteago ez dauela bere joku ikonen honen. Baina, jokatu bida joku hartzeko eta segidur. Joan zen, aipatu genuen bezala kantxaren erdia hartzen duenak izaten du aukerarik gehien. Gertatzen dena da, zireneko tantu hauetan, biak zeudela kantxa erdian. Biak erdian. Bai, nahi zabaldu, baina galdure nahi ez, da... Hoize, bueno, beitia joitu Ibar luzea jokotzaz Ormabizek, Ibar luzea jokoazen Ormabizek, zerraz. Beitia garrapa bitza eta entrega ditzen da ize bai, Claro, oso zerrein behin bidata eskaz profesionalek ikusten da, abezen edo ikusten gauz. Bai, eta 18 urteko afizionatuak. 3 eta hutsekoa, 5 eta hutsekoa, eta 7 eta batekoa. Lortu ditu Urretxuarrak, Lapke Lazkaoko elkartearen izenean aritzen den pilotari gazteak. Taldetxo politia ari da lortzen. Hau ere, etzen goitik aparte, baina barruan izan da garbi. Zabaldu, baina kanpora. Suerte txarra, horre, soltautza apurua da leku onera, baina txapatik kanpora. 8 eta bat. Eta aurretik doanak ere asko eskertzen ditu tantu hauek, Bai. 3 pilotaka da jo, beste tantu bat, gainera aurretik zoaz, 8 eta bat. Olako garregalo batzuk indizkero gitza ganera. Aurreko hau. Aurrera juteko keinu egin du Ibar luzeak, hori barruan izango da. Eto eskuinez ere txukun. Urretxuarra. Beitia, barrura, baina ez dio minik egin aurkariari eta horrein berak sufritu behar tanto hori eusteko. Barruan oso ondo, eraman, aukera hundia du, garbia, zan nahi dut. Barruan berriz ere edazki. Gara, tanto egin duen. Bai, nik uste dut etxian jo duela pilotak da hori, Bai, ondo kontzatu egin behar. Bai, hoixe. Ibar luzea zulora zertutzat egin duen
Zuluen topo da bastarra. Zabalera ez da zabaldu, inguen zuluen tantu gogorrein jabe. Gero horrelako pilotakadek askotan egiten dute barrura. Indarra galtzen dute eta zeuk jarri behar diozu indar guztia eta gainera baztertzera egiten du pilotak. Eta bigarrena badu. A ber, sakin aprobetxetan da nontxe apuru bat. Leterdi barrun saki aprobetxe dira, non ez sake larrei tantu ez da bilen hemen, baina. Ez, baina aukera ematen dizu gerorako ere, bigarren pilotakadarako edo. Gerorako aukeri motzen da. Ara, barruti zakea, Ia barruti bitza. Horrengoan bai. Edarra. Horrengoan bai, dotore. Hori apur bat dudan ipinteko ingotza, zelan eskertitxe da, igulan dizuloti zabala sakau edo restetan dauna dudan ipinteko ingotza. Bai, Enrique, bai, baina hori hobea da, zeu 8 eta 2 aurretik zoazenean, 2 eta 8 atzetik zoazenean baino, Bueno, aurretik da, nire ulolgau preminek euki bez. Ez, bueno, hau ondo doa eta bizka arriskatu egingo edo aldatu edo ea zer moduz, baina, bai, benetan bikaina egin du, bai. Bai, oso tanto da. Berriro ere sakea barrutik ez, baina barru aldetik egin du. Uts, garbia, eta Bederatzi eta 3 gaizki jotako pilota izan da, garbi dago. Hor, badaki. Ez da eskuen zartu, bueno, disimula guzta bine, bera behen Ez. Gure bako izan dala. Baina horrek apunta biten dira. Badira, horrelakoak egin da gero keinu egiten dutenak. Baina horretarako hor eserita dauden, gure ondoan eserita dauden horiek ez dut uste engainatuko dituenik pilotariak. Kale eta tantoa zeuretzat. Bederatzi eta 3. Sakea luzeegia. Begira, errepikapenan non egin duen botea pilotak, 5 kuadro atzetik garbi. Hemendik kastiko bete duzue. Bai, 30 zentimetroren okerra, bai. Bueno, batzuk pasa inaren bezaka gehiago arrizketako, ustantzen den falta izan ezkero bidurrotun da. Hau sake ederra da. Sake ederra, eraman ala ere, behita. Horen bere aukera. Formabikoa, lege zaharrekoa, baina ez da pilota asko zabaldu. Ba ere, bueno. Emoten da ez behitia gara, pelotea emonitu. Bai, eman egiten dio. Oin, Ibar Luzea, jokuen nobeto zaudut dagoela. Bai. Gehiago gineko pelota ez. Jo partida alde torre zaio. Konturatzerako 5 eta utz, ordurako 2 sakez. Partida hasi besteik ez eta alde zuen. Gauza horiek niri duditzen zait. Beitiak oraindik egingo du da pilota. Bai, hori nioen bidea. Netuetan dut ingo da, dela. Lauterdi barrun bostantute zer beste. Eta amarre. Ordu aukera. Sakea luze, baina barruan. Edarki erantzun dio Urretxuarrak. Oraingoan kanpora. Lehen beste bat oso antzeko galdu. Orduan ere emanda pilotari. Lehengo eskerra dira, kasi erregalu izan da. Eskerra dira, zabala bino zego eta kontra ezuk eskumia sartute bera tantu domineti da, hori apur bat erregalu. Bi errena osua, bizen artien erregalu. Tantu.
hor ere beste gauza kurioso bat, ez dakit ohitura ditu, pilotari bakoitzak bere ohiturak ditu, baina niri ez dakit arraro egiten zait. Partida erdian platanoa jaten. Eta hori askotan hor gelditzen da tartean. Ni neuri egintzat. Bai. Ni neure partiduen da aurretik zer jatezan da argi. Bai. Ordu bi hiru aurretik janda be, egul estomagun gatu, gero nervioso eta zera eta oin asko jaten daute, bueno, jan proba egiten da, platano erdi rola. Bai, puziotatxo bat, bai, jakingo du. Berak erten behar du gantxara berrez ere. Ez dakit, Enrique inoiz kontatu dizudan, zer kontatu zidan Miguel Soroak. Miguel Soroa pelotari handiak. Beinan, behoti barren geundela, kontatu zidan, zer aski bizitzen tripetatik, zera partidu garrantzitsuak zituenen, eta kontatu zidan, azte bete lehena eta komunera zinguan, eta dana hor katiatuta, dana zean nervioakin dana zehain, eta ezin moldatu, eta partidu garrantzitsu hori bukatu, eta segidan komunera. Zer dan gorputza, Ba. Eta kirolean ibili ez denak ez dakik zema sufritzen den horrelako gauzen. Zabaletik eraman, berak min egin gainera, orain egin hartzeko modukoa du, hori ere gainean da, Eazkuinez, ederra. Oso tanto polita lortu du. Hori den esaten egin zegin eta partidu garrantzitsu bat Bizamon iniulero final bat erozera eta loiti gure ondo eta inezin ja. Bai. Buelta eta buelta horien da jakitun Bizamon ez da ondo jokatuko lorik inezin. Horre, mundu guztizepa, ez dago zera? Bai, gutxi izango dira, 8 ordu lasai loiten dutenak final baten aurrean. Batzutan bai, noatak dana dut. Bueno, 11 eta 4. Eta orain 12 eta 4. Enrique, behin edo behin komentatu izan dugu. Hemen apostu txikiak egiten direla, apostutxoak dira gehien lagun arteko kontu bat beste ezer baino, baina asmatu behar da partida erdian nola izango den markagailua eta partida bukaeran, ez da? Hemen bigarren partidu, bigarren partidu. Bai, esaten dut. Horrela azten diren partiduak jendeari amorro emango diote da, ez? Izango dute, ze ati hori. Hemen pilota zaleak, eta hemen benetako pilota zaleak daude, nahi duena da partida orekatua. Partidu orekatua, izan daitela. Pelota nindaitela, bintzat. Nahiz da, berro eta bi tantu ikusi ero zera, 32 ikusi txebe, ikusi dienak ondo jokadote ikustia. Igule 22 amalau irobazi, eta 22 amalau 26 tantu. Berro eta tantu bine 26 ondo ikusi izkero, konforme. Bai, pilota zaldea badaki. Ez direla beti partida botobilak ateratzen dena aipatu beharra dago. Aurtengo txapelketan zenbat markagailu estu izan du. Hortxe du aukera. Ederki bukatu ere. Ondo sartzen da pilota azpira. Bai. Hau ere, ederrenen artean sartu beharrekoa. Batipat, hause, ikusten zezuen, ze postura hartu duen, Dezaka, pelota zozaile egun dugu, bai, goiti berazela nomarko da. Bai, eta nola makurtu duen jota gero pilota jetxi dadin. Ezke, Gineldi eta joku eta danak azartuko balitu da. Jokun be, noberak... 13 eta 4. Nobera gauza pentsatu beste bat urten ez, pelota bezekuti, noberak egule, nobera betxartu pentsatu. Nobera pentsatu nahi ezik. Barruan, eta tanto. Iruditzen zaiten, Enrique, Gerriko gorriduna gozatzen ari dela, eta Gerriko urdinduna sufritzen. Bai, ez da urdinun ez da guztora kantxan, da besti, lehenengotik ezagonik, besti ikusten dela, asko hobeto pelotan, da ondo jarrit eta Bai. partidu gozatzen. Bai.
Da beitia ezin da pelota jarri ez ondo eta beren ezak. Horretara gatsa irabazti. Eitu, partidu bi eitu ona beitia, baina, klaro. Noren aurka, ez da? No, Aranbarri eta Ituarte bi pilotari on dira, baina hemen maila, badagizue, pixkanaka gora doa, eta hori antzeman egiten. Zakea luze egi. Ez dut uste hau ikaratuko denik. Berriro ere luze egi egiten badu. Ez, orain honetan baizik eta urrongo tantoan edo. Abantaila handia dauka. Edo du. Pilota bosgarren kuadroko arrastoren ondoan jartzea. Mira, zezake polita. Erantzuna gora. Erantzuna gora. 15. Eta 4. Eta laugarrena, osakez. Buelti moti zaila. Bai. Jokatzen da bizin modu nibiltia. Oin, beti arrea zinurtxo bat ikema daua. Tanto batzuk egiteko da zera, ikusten da aldi daula. Bai, gaurko partidan bintzat. Hori, aldatu egiten dugu batetik bestera, eta baina gaur robeto ari da. Gaur robeto ari da Oier Ibarluzea, Bingen beitia baino. 6. Eskutik, jauzi egiago egin behar, golpi ondoztotzago da peloti behan duen. Ibarluzea, dana ondoiten, lehengoen zede moruen, Etxebarria moruen. Etxebarria dana ondo iban da. Oinurru partidun leuzein finalistak... Aurrera doa, baina... Bai, leku txarrian. Leku txarrean. Leuzein finalistak juntetan di, naber orduan zeinek egiten daben. Bai, baina garbi ikusten ari gara, eta oraindik izen, eta pilotari garrantzitsuak txapelketa honetan, maila honetan, falta zaizkigu, baina ikusten ari gara, dagoeneko, ari dira batzuk esaten, epa, hemen nago, kontuz nerekin, Amazazpi eta 4. Eta hau ere sakea da. Mira, zerarki eraman duen horrengo. Txostaren bila. Horain zabaldu luze. Hau ez da. Ederra ere. Ormabikoa berriz ere eskuina topatu nahi dio. Baina horretarako oso ongo dio behar da Ormabikoa. Bai, eta Protxuarrak badaki. Ara, bere buruz nola saldu duen eta lare tanto. Besti junda eskuet, frontistik metro bide peloti eta sartauz. Bai, baina baten indarrik ez zuen pilota horrek, Ez. Zerre da, hilda eta... Kantzazinu no eren, kantzazinu asko. Erra zuen, ba. Bai, fizikoki ere momentu honetan behintzat hobeto dago Ibarluzea beitia baino. Baina betekadak izaten dira eta boladak eta hemen gertatu dena da lehenengo takada batean, bolada batean ahalegin handirik gabe bost eta euskarri dela aurretik Ibarluzea, gero 6 garrana, 7 garrana eta 8 garrana segidan egin ditu eta orain darama 8 tanto segidan. 10 eta 4 izan dira, eta orain 17 eta 4 dira. Eta bien bitartean, hor lehen aipatzen genizuena, bigarren partidurako, apustuak egiten, eta bigarren partidan, Karrekal eta Bernaola, Apesetxea eta Markaidaren aurka arituko dira. Partidua bukatu eta bideotxo bat eskainiko dizuegu pilotariak, bigarren partiduko pilotariak berotzen diren bitartean, eta gero horre izango dira Karrekal eta Bernaola gorriz, Apesetxea eta Markaida urdinez.
Joan da berriz ere. Gipuzkoarra. Aukera ederra du, bukatzeko. Ederra, ezkerra idia. Horrek postura jartzen duenean, postura hori hartzen duenean, arrisku ikaragarria du. Bai. Besti baiegu da izu pelota da. Hori bai, aukera garbia zen, Bai, garbi, bai, inbidala. Bai. Da beitia heldu pelota da izu, Bai. Saiatu faltaik ez du. Saiatzen ari da, baina aurkaria gehiago da. Gaur eta orain arte. Eskuinez orain. Eraman alizan du Zeanurikoak. Eta hori asko arriskatzea da. Hor zaila da. Horlan, tantu iki besti bera urrekaldin da. Zuluraz Josein Zabalera jota alde biztan harrapo. Da nobeda garrizku itzela pasota. Bai, gainean izan baldin mazan ere erraz harrapatuko zuen. Bai. Batera zeinbestega jo alzabe, bera onda urretik eta Zuluara jota darrako bokutzen da Zabalera jota bere. 24. Bueno, tante duen alde hundi zebe, Ota moz, bai. Minutu ditu pelotan, Bai. Bai, gertatzen dena da, tanta denak alde batera egin dutela. Claro. Ia denak. Begira berrez ere zaukera. Eta, barruan. Edarto, besti falta urtotu zenak, honi danak ondo. Arrastoa etzen aparte, baina pilotari barruan izan da, bi epaileak bere ala konturatu dira, eta errepikapenean ikusten dugun, hor. Barruan, bai. Bai, horrein honetan, gorputzaren posturagatik pilotak ez du asko egin behera, hortik arriskua, baina barruan izan da, bai. 21-4, bere gaurko azken sakea egin du, Gipuzkoarrak. Orain aire hartzeko modukoa, goleaz ere, txukun, eskuinez. Beitiak beste bat gutxien ez nahi du. Talbada gehiago ere bai. Barruan, eraman, ondo, sotamanoz. Lapeko pilotaria ormabiko eta bukatu. 22-4, eta ezin zaio inongo aitzakiari jarri Ibar Luzeak egin duen partiduari. Ez. Ibar Luzeak egin partidu oso ona. Lehen gaztien Etxebarria lantxik eta semifinaletako nivele honeko pelota ez egatzen da. Gaurragako partidutako nivele honeko direta nipen tota hortik jungo dala. Holan jungo dala partiduen martzen. Bueno, esaten ere ginen, partidu ia borobila jugatu duzula. Bai, hoi, sakakin pasabia dutela, eta hortik aurrea nik uste aukera gehiago izan dutela. Egia da hasieran pixka lotuta ibili naizela, saketik hasita enitzen nahi ondo sakatzen, pasa asko iten, da gero bukaera alden sentsazio biatutut, eta azkenen bai, eta dut. Hore markagailu beti alde, eta hori ere abantaila handia da. Bai, nik uste emaitzak ez duela partida izan dena reflejatzen, ez? Oso tanto gorrak izan hasieran, auspoa oso beteta auki dugu, eta baina bueno, azkenen
ventaja nahiko handia lortu dut eta guztua. Bueno, gaur guztua, baina izango dira kontrarioak, Baina ari dira azaltzen pilotari gogorrak. Bai, maila handia dago hemen. Aurreko jokatu zuen partida maila oso altuka izan zen, da, bueno, nik nire aitateako naiz, da hortik aurrera, berzen gozateatzen. Segi pilotan gozatzen da, segi horrela jokatzen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.
Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Entrevisti eta autu zera dute luzetu joko eta Bueno, hementxe ditugu pilotariak prest lanerako, aipatu dizuegun bezala, Gaizka Karregal eta Aingeru Bernaola arituko dira Gorriz eta Apesetxea, Peñat Apesetxea eta Aitor Markaida arituko dira Urdinez. Gero partida hasten denean gauzak alda daitezke, baina momentuan behintzat, Enrique, berotzen ari direla, pilotakada galantak ikusi ditugu, daude, sasoiko daude. Hori beti paz, eta batzu guztu ditea gana, peloti segu eta egenin, da hartuan aurrein da jo beti gora eta frontitxin labankadin, jerro gotera sartzei, eta gero pelotan azten dit eta sartu zin. Bueno, baina, golpea daukanak,
beti dauko aukera. Kolpeik ez daukanak ez du errebotera botako. Baina, bueno, ikusiko dugu. Publikoen komentarizu ipintxeko hona izaten da hori. Baita izanako pelota da izan aurten mohingo partidun, eta gero 5 minutu barru. Gana gezin. Inorrak horraturaz. Bueno, hauek dagoeneko pilotari ezagunak dira. Eta nahi dut, Karregaldek zate baterako bi final jokatu ditu hemen. Bai, lauterdiaren barruan eta baita binaka ere. Datua zuzen emateko aukerarik badudan, Egigurenen kontra jokatu zuen finaletako bat, 2018an, eta Egiguren Azpeitiarraren kontra, okerrez banaiz, eta gero, oso txokantea da, 2008an, Karregaldek eta Morgatxeberriak, Mata eta Irurritaren kontra jokatu zuten. Hura, ez zaizue aztuko antolatzailei partidu hura. Ez, uniko egiten dana sarrera ibarik. Bai, zarrera gabe. Sarrera gabe, txapelketa osua. Bai, urte haiek, 2008 eta Bai, orduana. jarrak izan zen, benetan. Bueno, ze tankera partiduari, Enrique? Ni tankeri ez dakat bizek ikustitxoaz kasi antzeko. Atzela dizek, igulatzela dizek Bernaola hobeto txoa ibili laike, bai aurri bantzela. Apetetxea bizitxoa eta tantu diteko hobeto ikustot, bai Karregalde seguru txuau eta veterano txuau, nahiz de veterano izenez, oino gota bosturteuki, bai, bueno, geiza inge, besti bino. Igual hortik jungo da lapur bat, Bernaola ondo bada bilde Karregalen seguridadiaz. Hori kanpora doa. Tantu galdu gitxitxoa ingo da dela eta hortik juleik la partidu. Partidu batera zein bestera juleik da. Hauek... Ez dugu ikusi biherri pino, kineli indatu. Bai, berrogeita amabostan gorri, berrogeita bost, berrogota bost da berrogota amabost. Bai, ez da alde hundia, Ez ebez. Alde hundia, ez. Horri da, jenti izela ikusten, ani beholan ikustut. Piskat gorri, ez da. Bai, piskat gorri. Eta nintzen esaten, Enrique, hauek dagoeneko pilotari eginak direla. Hauek plaza asko egindako pilotariak dira, gazteak izanagatik, Ba, honek urti da izkogatzen. Eule batzuk 10 urte bai, gehiago. Karregalek eta 10 urte bino bizak plagazultekin ja. Bai, guztu dut baietz. Gazte hasi ziren da... Gazte-gaztetan hazitzea. Bueno, esan diezazu edan. Ai, ama, haze regalo. Atzera hori ez dagoen amaterik. Oso ondo, apasetxea, Oso pilotaka da bizia eta zalantzarik gabeko izan da. Ondo indetantu, Karregal eta... Beitu. Bai, hor fede guztiarekin joan da, begira. Atzera... Karregal eta Bernaola biak bizkaitarra dira. Bata Galdakaokoa, bestea aldea Ibarrakoa, Bainarikoa. Batak 25 urte aurrelariak eta atzelariak 20. Eta Apesetxea eta Markaida, Apesetxea esan beharrik ere hauek goizuetakoak dira. Eta Markaida berriz, Aitor Markaida berriz, hauek txukun lakoa taldekoak, beraz, lakoakoak, Gasteiztarra ez da. Ondo, Bernaola begerra, eskumiaz peloti emoten da. Efekto eta guzti, eutxi Markaidak. Lehen da biziko tanto hauetan, pilotaria bere onera ekarri nahi izaten du gorputza. Pelota sartu. Eta beno, horretarako behintzat, ez dira tantu txarrak izan. 2-1. Bernaola
eurrela ez kentzu du eta emotiaren gora eskerraz, baina gora ez joti ez da ona. Zagatik itaten dut da. Gero, Aitor Markaida ere oso pilotari txukuna da. Bai, Fina, pelotari fina, bai. Pelotari fina, golpe hundiku ez, baina buena askota, pista hundiz eta... Oie, kontrario, txarrak izaten dira, Enrique. Lan asko inbierri doazteko. Bai. Pilotan asko egin behar da hori irabazteko. Hori izango da, APS-etxea eta Markaidaren apustua. Eta momentuz behintzat, aurretik dira markagailuan, 2 eta 1. Zaila luze, ala ere barruan. APS-etxea beldurri gabe estartzen da. Ba. Zabaldera ez, zabaldegi. Zabaldegi. Urdinen tantu bizepera galditu. Bai, ez da egit, batzutan frontizak pilota bota egiten du. Ez dakit orain honetan frontizaren izan den, edo besterik gabe gaxi jotakoa izan den, baina pilotak irriz bezala egin du kanpora. Hori pilota... Ondino zebo pixka daukatenean gertatzen da. Ondino pelotik eta horrena bai apurat. Bai, horrek asko laguntzen du, hori irriz egiten. Kontrakantxako gurra salatu du, zer gertatu du. Humedari daun indabe egiten dabe, gaur uste, humedari gaziku ikusten dago. Barruan ez, kanpoan bai. Kanpoan bai. Hori karagarria. Kanpoan humedari bai bustize. Pilotak da luzea, ondo hor berriz ere agindu nahi koizuetakoak. Juantxon zemeak utzi eta Aitor Markaidak igerri ez. Eta APS-etxea desente direlako, horregitik esan dut Juantxoren zemea dela, Juantxo APS-etxea oso pilotari ezaguna izan zelako garai batean, eta... Atzelari zepe horrombi ban apur bat atentzatxoa, lo harrapo da atzelari ze. Dudarik ez du egin, zalantzarik ez du egin, bere aurrelariak hartuko zuela pilota hori. Zakia luze... Eskuinez. Eraman Markaidak, pilotaka handia da, botea, 6an. Bederatzitik, eraman, justu, ez zuen, urruti. Koiko arrastoa. Ezkerrez ere, bikain Bernaola. Usten da, kuidori gabe sartzen dela, ezkerrez pilotara. Eta, kanpora hori de, kanpora bai. Hirugarren peloti bota nana kanpora. Galdu behar esten horietakoa. Zenbat gustatzen zaion karregali efektua eta pilota arraroak jartzea aurkariari. Ez honi bepa ez da urtietan jugadi egiten da pelota gaitu ondo sartzen direnak eta debuta egiten da. Buena askoin je partidu giroazearen ez da debutetan. Oso zerrein bierro, ikesin bierra, oina gauri gaztetan ikesti hobi dizetan da, bai gaztetan zarreten entrenadori berak ustotze partidu iroazten, buena egin je partidu iroazi, gaztetatik. Bai, eta entrenadorea esaten du Enrikek, baino gurasoak ez dira asko zobeak, Bueno, guraso danak, eta gaztetatik iroazi, buena egin je iroazi, joritz da, gero ailegetan da dugu ezazoi hau, afezin hau eta hortiko da junezin. Buena bakarrikin ja, dena angoizen ez da gabe. Lehen pilotan aritutakoak eta baldin badira, gurasoak, orduan... Igultzarra. Ez, pilotan aritu denak badaki, hor barruan gauza asko gertatzen direla eta asko parkagarriak direla. Hor txarra da, igerri ez eta pentsatzen duenak hemen badakandik, ez dakit zein, Irujo edo Altuna edo Laso, ez dakit, nolakoa ere asko ikusten dira eta hori hemen, eta lehen aipatu dugunez futbolean, denok daukagu etxean Messi eta horrelakoak. 3 eta 4, eta berriz ere, zaketin mine egiteko prest, bainat APS-etxea. Zelarien arteko borroka Bernaola eta Markaida.
denbora. Min hartu du berak ere. Entot presio lartxo lantxiko besti dominetan dagoela ez eta tanto gehiten bari galtzen dabiz. Baina galtzen dabiz larra iko gure frontoien normal jota konformestaz. Anguiko txapan jota, gehiago jota, bata pino besti gehiago egiten dabiz. Jarriko de apur bat kantzetan den, apur bat zertzen den, baina. Bai, lehen esan duguna bere onera etortzen da pelotaria. Bai. Sakea da, baina erazki estudio ibilbidea pilotari oizuetako aurrelariak. Barruan, apesetxeak ere barruan, indar gehiagorekin keinu egiteko modukoa, keinu egin, atzera, oso ondo, oso ondo. Eraman, Otore, utzi berriz ere keinu egin ostean apesetxeak, hirugarrena ere, antzekoa, oso ondo defentsan, Bernaola, oso ondo. Barruan luze, txostaren bila aritu da. Eta begira ze pilotak da polita. Oso ondo ari dira jokatzen tanto hau. Bai Markaida eta baita Bernaola ere. Pues esan, espero gendu, antzela ebitia. Ara, irriste egin du, irriste edo... Bai, enki ikunitza, arropo justu nineu, baina enki beba pestotzala. Bai, hor, keinu raro bat egin du, arraroa. Begira, hor, nik uste ondo iritsi dela, eta hor, esker, hankak... Hankak ez ditu ondo kolkotu du peloti jotela. Bere amorrua, nabaria. 6 eta 3 eta bere iritzian behintzat alde ikaragarririk ez jokoan, baina 3 tantutxoren aldea. Karrega lentzakea. Berriz ere agintzeko pronto. Bernaola baino labur erditu zaio. Ederra. Orain arteko tantorik ikusgarriena bai. Hori ez da erraza, Ez, ondo ineta atzelare batzin, onda ez da molestu zulua juten, dako apestetxe agoko zulun peloti egite zabala, bezaintzen jun bierda zulu libre. Agindu dio ba, begiradarekin apesetxeak Markaidari joateko baino. Junezik alberda. Bai. Horretan jokun barruan gatzen dira. Atzetik ondo ibilite beurrela ez izan zen ezpotza zulua edo ofizioa horra... Hala, begira zakea barrutik. Zakea barrutik, eta bueno, berriz ere ateratzeko moduan da, tanto egin du eta. 8 eta 3. Zakez, hauxe, estrainekoa. Orain arte, bi berdinketa, bana eta bina, handik aurrera. 7 eta bateko partziala. Karregal berriz ere. Horren gonzak luzixeagoa, eskuin ezera bateko modukoa. Markaida. Oso ondo. Edarra pilotaka da, luzea. Karregal, barrura, efektu eta guzti luzexo atera zaio. Apesetxea eta Karregal orain, biak nor baino nor gehiago. Polita bai baino aspira. Adeus. Buena, txapagan egin balzo bai polita, baina, egin behin inbida eta ondo urten. Egin ez dut ondo urten, da beste indako polita. Bai. Hor aukera, eta postura eta ondo hartu du.
Iuterritzen hon da, iuterritzeko Bai, bai. lan degade, txokola itxeko eta... Urrutitxo. Ez da, igula biti geina, ero biterritik, ero iuterritik. Aurkariak denbora ere gehiago du. Baina beno. Laugarrena. Goizuetakoarentzat eta Gasteiztarrarentzat. Hemen txapelketanetan lehen hauek biak, apesetxeak eta markaidak. Lerena eta Altuzarra, 22 eta 16. Menpean hartu zituzten, menpean edo, behintzat, ondo irabazi zieten. Eta Irribarria eta Olidenen kontra ere, lortu zuten 22 iristea. Ez ziren urruti aurkariak, 20 gelditu bai ziren. Karregal, ezker gantxoa barruan da, apesetxeak eraman. Horren bere aukera barruan eta tanto. Ez, eraman egin du, haze pilota eraman duen. Harrigarria eraman du. Bernaolak. Oi ama. Hori ez, hori laga. Epea perri da. Ederra tantoa, oso politia. Eta tantoa urdin izan da, eta meritua ere urdin da, baina ze pilota eraman duen Bernaolak harrituta utzi nau. Begira, begira. Bai, inundik urten da, nize postin urten. Bai, eta hor... Eskilari eta dano gaurrien erutxe. Beti pentsatzen dut, horlako bat hartuko banunik. Beste pare bat egunetan. Edarkien gonitzekela, sofan etzan da. Begira, honek bere arriskoa zeugan, Begira, ze golpe, eta alare jaiki. Merito handiko tantoa. Merito handiko tantoa, bosgarrena. Ja, besti, nazkontutu zeinuko, apetetxea izan, errobotera jodau, Bai. Pelota zadarra. Bai, ez. Urdinen tantoa borobila izan da. Baina badakite, tanto egin nahi badute, lan egin beharko dutela ondo. Zerrantxoa, Karregale geraman, apesetxeak osatu ez, keinu egin eta utzi, keinu ona baina ez zegoen erne atzelaria. Horen bolea irabazlea. Ondo, da hiru kuadroti bolei oso ondo markotu eta injertzu, oso ondo. Ez da izan, ahoko zuluku dela. Eta Arestian aipatu dugu, bostanturen aldea bazutela. Gorriek, Karregaldek eta Bernaolak, baina begira, bira ekarri dute, apesetxeak eta markaidak. Eta azken bola hontan, pelotan eginda lortu dituzte tantoak. Hori bolea edarra izan da. Bina eta apesetxea. Zergantxoa horrengoan luze. Ez dauke bat abestin bilurrik errula dizeke. Ez. Ea, ez dakit, lekuik izango duen. Bai, lekua bat zuen, baina beldurra ere bai. Beldurra ere bat zuen eta kolpea bota dio. Bota bai bilurraz. Baina pixkat besoa ere kakotuta. Bai, libre jo balu ere, etzen ezer gertatuko, baina beldurra bai dela librea. Horrek, hori burua zartzen denean, ez du irtetzeko gogorik izaten. 7 eta 8, aldatu egin zaigu pixkat partida. Apesetxea luze, sakea da. Ezkerra ondo zartu dio, Bernaolak. Ederra, oso tantoan. Kunde, zabalea bi martxan, bai, euskaraz goiti gara jodet, da zulora, eta atzelan ez sartu zik, errulean ez jendako metro asko gatzen da hor. Zabala zain ju bier da zulu, bai? Bai, dena den, bi entzako zen txarra, Atzelaria etorri izan balitzagian, baina
oso ondo jotakoa izan da. Hau egindako tanto izan da. Bai, ondo ion da. Lehenko zaki hona eta da sortzina. Sortzina, bai. Partiduko, 3. berdinketa. Estraineko bi haiek. Bana eta bina. Eta orain, biak parean. 8. kartoian. Hori luzegi. Keixua azaldu du. Beñat apesetxeak, baina hori hobea da. Laugarren kuadroko arrastora ez iristea baina. Ea bigarren aukera hau. Aurra burxeagoa, berri horrez. Apesetxeak ezin hartu pilotak bera guzti baino gehiago zabaldu delako pilota hori. Keinu. Atzera apesetxea berak defentsa lana egin behar, aidez moldatuko da mutil hau. Markaida, Aztarraren bila. Dotoreari dira, bi atzerariak. Bai. Baina, orain guantxa para joan zaio. Markaidari. Hori izaten da, Atzetik etorri berdin du. Eta tanto galdu. 9-8. Luzia igatu da. Ez dut zai ondo igorri peloti. Luzia igatu da eta eroan bera. Tapa dute zalantzaren bat. Gorriek ze pilota hartu, hau lehen ibiletako pilotaren bat izango da. Epaileak behintzat. Nire lau pilota, ez da? Lau pilota. Zeinenak intzabiltzate? Oin pumpenak intzatudanak. Karregal. Gora. Bai, goia ikutu du bai. Gu oso leku aproposean gaude, egia esan. Bai, goia ikusteko bintzat. Goia ikusteko, Beraz, 10-8. Karregaldek egiten duen sakea guztakin nik, Oso zehatz egin behar da. Baina da... 11-8. Saki errezte ondo eta kortadi zabala, Bai. Ez da izena buena bakarrik. Ez. Tantoaren bila eta oso ondo moztuta indarrarekin, norabidearekin. Hortxe duzue, behin eta berriz errepikaturik ze ederkin jolako pilota izan denari. Beti ematen dio eskumuturrarekin joko piskatan. Apur bat efektu behar berutzea. Kortadi jota bat barik apur bat efektuaz. Apesetxeak ere eman du. Karregalden zakea, orain odolkiak ordainetan nahi baina. Baritu da defentsan. Eta hori... Ez? Buena. Bai, kakoa zartu dio. Eta dengoan... Bernaola bedarra pelotazua, Eta horre, irrizte egin duela iruditu zen. Ez da egin nire irudiepena den edo zer den, baina iruditu zait, irrizte egin ote duen. Bai, horri zarri tantaren bat edo izan daiteke. Bai, apur bat derri horringo, derri horrin nahilen inak irriz begez egiten dugu, Bai, ze bestela, Enrique, horrez dago mida denik. Horrez dago mida.
baten jauzi eroinezko ari zen umea apurre bai. Bai, edo izarretan talen bat, edo. Apetitu da, Bernaolak. Edade txarra ez. Ez da, erreza, holan esfuerzu egiten da apetitu egitea. Zogatu zaigu guri, esfortzu luzeko kirolak egitea, eta han ere zaila da jate. Zaila da jatea, pentsa hemen orduete, edo orduete pasatxako partidu batean. Jorro horiek eta bai, jateko finek eta zera. Bai, ostantzin, ostokotzeko deportietan oinartien ez da, izan hori gola, sosa bentakiuko da duiten da. Bai. Hakingo dute zertan ari diren, duduari gara. Karregal. Pesetxea Zotamanos atzera, Ezkerrormak kendu dio indarra pilotakadari eta erraztu. Aingeru Bernaolaren lana, hor da berriz ere pilota BB-an hartu du, hori gastotu egin daiteke. Hartu, bedatzeko hartu, bastartu. Gantxoa, Pesetxea barruti barrua, oso ondo. Hori ere bai. Ea, keinu da utzi, keinu. Ederra pilotaka. Nola eskatu duen pilota, eta nun jarri duen? Bai, ez da, barrun sartu. Bai, barruan izan. Baina ez dakite. Eta hau ere barruan. Ze tanto polita. Justu alejatu da. Barruan, eutxi, koizuetakoak, keinu ona. Karregale. Berriz ere txostaren bila. Eta azkenean tantoa gorri. Tantu gogorra jogatuta, gogorra eta entretenidua. Bai, oso ikusgarria izan da, bai. Zenbat gauza eder ikusi ditugu, tantu bakar batean. Hau barruan utzitakoa, goxo. Nola eskatu duen Bernaolak, entzuteko moduan, Bai, euroko horma akutu da hainokun da. Berriztik entzun gozun hori, zaldi berdik aparte. Atzelariak egin behar duena, ez? Bai. Ozen, eskatu, ailegatzen naiz. Eskatu inbidau. Eta gero nu jarri, Bai. Oso tanto, ama. Amairu eta 8, pilotaren kontuak nola izaten diren. 8 eta 3 irabazten Karregal eta Bernaola. 5 tantu segidan aurkariek, eta orain beraie beste 5 segidan. Arrapa egin jau, ez da baltzau txapagan, pilota horrek, pilota hori lurretik oso gutxi altxatu da. Oso ondo jota kortali, bai. eskerra idea oso ona. Oso ona eta zabalera, azintuta dina. Nola jetxi duen pilota, Eta pilotak oso ibilbide zehatza egin du, oso azpitik jotako izan da. Oso tanto onak egiten da. Bai. Ikusteko moduko partidu eta entretenidu. Bai. Eta inorrez da aburri dugu. Eta oraindik asko eman dezakena. Bai, 6 tanturen aldea, bai, baina ez dut uste. Naparra eta Arabarra etxita arituko direnik. Begira zer egin nuen, propio jo. Utzi. Eta Goizuetakoa azerre, eta txaloak batipat. Bernaolarentzat, Bernaola partidu ondia jogatzen ari da. Bai, zela baskerra zu jodan errebotera, goizen erreboti ez guztuen. Bai, ados nago, Enrique zurekin, pilotakada oso ederra izan da.
baina zenbat kantxa kubritzen ari den. Kantxa asko, beti, Horrek aurrelariari ematen dion konfiantza ikaragarria da. Kubridu beti egiten dago horrek asko. Eta hau ere, pilota gaiztoa eraman du behartuta hor. Baina, azkenean, tantoa gorri. Zazpi tantu segitzen, sortzen egualez? Zazpi segida, bederatzitik, 15. Orain Zabalera propio jotakoa. Ditxosta egin du pilota horrek. Atzera, ondo. Markaida. Apesetxeak, utzi egin behar. Hori ere ez da. Santo izan ba. Kontraerazoak. Erazoan Naparra, kontraerazoan Bizkaitarra. Eta pilota bederatzi kuadroan. Markaidak eraman dezan. Hora! Mandio ba, Bai. A ber, nahi inotortezan bai da. Lehenengo barrun sartu bidala, ez dala larri pentsau bidar. Bai, pilotaka da handia izanen zen, baina barruan behar du. Ez dela ez du balio. Atzelariak usaintzen duenean tanto egiteko aukera. Hori gustatzaio atzelari tanto egitea. Aurrera junda, aurri deniteko aukeri, bai, jugadi, dejadi, esker gantxu aukeri harrapetan bada, horrek egiteko bai, ez da bauketen aukeriak eta. Ederki horrengoan eskerrez. Bernaola. Eta baztertu gainera. Bai, eskerretik eskerrera. Bai. Joduen bezala normala da hori egitea baina. Hainbeste baztertzea ere. Pelota barrura. Ondo itxoin dio hor. Bai, itxoin ondo dio bai da. Batzutan aipatzen duguna, ez da igual bi pausu aurrera egin eta zaiatu behar zuela, baina hori esaten errazagoa da egiten baina. Gero ezker oso politia dauka eta konfiantzare izango du bere ezkerrarekin. Dena den oso partidu txukuna jokatzen ari da. Gasteiztarra. Zazpita bederatzi. Beti da obligatu eta... Enrique? Beti defensan partidu hona jeiki gatxara. Gustatzen altzaizu karrega galen sake hori? No. Tanto gehiago te gustau ero ez. Esan nahi dut. Resultatu bidamen. Bai, ados. Emaitza honak eta ezkero, bat hain handik, bestien bestetik. Bai, nik ez diot meritorik enduko. Apetetxea besoatu iken dugu, Sakin restora sartzen da, ezkerri jototza Zabalera, aurrin hartute lantxik, Bai, baina beti gurutzatutako pilotaka horrek ere min egiten du ba. Begira, orain Zabaletik. Bai, dena den, honek. Leiztarkalditxo horretan beti joera du erdialdera joateko. Erra pilotaka da, botea zeite erdian. Bederatzete erditik, erki, oso markeida. Orain, lengoa alderantziz gertatu da, justu. Oin berak. Gero buena itxera besta junda, motera junda, Da, claro. Holando egin peloti, buena itxi besta txartu txeten. Korpus da harima emotera junda peloti. Amar eta mazazpi, oraintxe egin behar dut egitekotan. Apesetxeak eta markaiak. Sake hartu eta
boladatxo bat behar dute, partidak kalitateaz gain emozioa ere izan dezan. Bai, emozio tanto gustoko deruti, ez handiz izaten Argentinako publikoen dago Bai. eta beste Ara. Karregalek ez du, erabat gozatu. Kantxoa. Ondo eskatutakoa, horrengoan ere Bernaolak. Aurrelariak protagonista, baina baretu da, tantoa. Gainean, ondo, bai, Ernest esker Egon. gaintxu ona eta defensa bestetxea oso ondo. Epa. Nahi gabe, baina traba egin dio. Apesetxea, spira. Ez da ondo kolokau joteko. Sozelan ala jodau baina, itxibalu behatzela ez beziban, harrapau. Ez. Hartzekotan berak hartu behar zuen. Atzekotan behar. Hori hartu behar zuen postura hortan ala ez. Hor posturan, bueno, hilik, itxibalu tanto zan, itxibalu txarra. Bai, baina hor berak hartu duen bezala zaila da gainean jartzen. Bai, behitu atzela ez genuen dauen. De horrek itxibalu peloti da ino jogarik guzan. 18 eta 10. Enrique, eta atxeden alderik ez, Ez honek ez dugu. Preparazio faltaik. Ez. Hor txilipurdik ebili dira aurrelariak eta hortu dute, zikatu dute kantxa, beraz arazorik gabe jarraitzeko moduan. Preparazio bier besta, honek profesionala bine partidu gehiago joatzen da. Zaitzen dira profesionalak bezala. Ona da nala ez, baina pelota zuen. Errebotera. Eta ederra pilotak da, bai. Dudan ibili da goiti jo, beti jo, esku ezelan sartu. Tanea Kotxarra, hori botiboleo igual, agian. Bai, botiboleo sartu baltze, baina esku alde batetik sartu, bestetik sartu, dudan ibili da, eta ez batera eta ez beste. Horda Karregal berriz ere, zailo aurrekoa asko gustatu itxura denez, berriz ere barrura hurbildu data. Bai, barrutik ondo saketan dago, eskerretik eskerrea ondo saketan dago. Bernaola eta Markaida. Gainean Karregalek atzera. Orain pelota ari altuera eman ezinik dabil ez diztarra. Atzera. Berriz ere, pilotak era bat ezberdina daukate bi atzelariek. Baina, nor baino nor ari dira, nor baino nor gehiago, egina. Normabikoa, eraman hori ere, Zabale hori ederra. Ederra tantu, ederra kortadi eta kontrarazun Karregalepe ondo txapaganetik behiatzera Zabalera lurrin deula oso ondo jota. Tantu ikusgarriz egina. Baizu eta pelotan, eta pelotatik aparte bai, artista handia daudela baina hau ere, artista batek sinatzeko moduko izan da, Bai. Pelota dana da biz, bakotxa bede mailan bai, ondo jogatzen,
Mate galdun bida, bale, bai, ostantzien... Hori etortzeako bagenekin, eta bereiek ere bazekiten, Amaika eta 19. Zakea luze. Errematean bere buru azaldu du. Kaida. Pesetxea, hartzerik ez. Pilota asko zabaldu da. Berak uste baino gehiago. Pesetxea ondo da bile. Bai, oso partida txukuna jokatzen da gire. Gelditu eginda pilota hori. Beti gora jo du eta horregatik gelditu eginda. Eraman aparrak. Erki. Hor da berriz ere. Era bat gozatu gabe oraingoan Bernaola. Iruditzen zait nekea pixka azaltzen ari dela. Edo pilota pixka ere jetxiko zen, normala den bezala, baina partida gogorra gertatzen ari da, Ba. Deiro topea jokatzen gane da, Aurrez da. Hemen badakizu zer dauen, galdu ezkero. Edo bertara etorri edo finalak txeti ikusi behar. Eskeniko bai ditugu finalak. Nola ez? Atzera, tantu gogorra eta garrantzitsua. Hogei eta 11 beste pilotan Nekea da. Hori horrentzeko pilota erraza izan da, baina Genti polita. bai, oso zarrera politia. Bai, Kinelan begirtako, ondo berro tamarrero, dio esli. 110 euro. Zarrera? 3 euro, oso izaten da. 3 euro, zarreza bat kobratzen dute 3 eurota. Hemen, bi hor zerdiko espektakulo dago, zu ikusi ezuna da, zerbeza bat. Bueno. Txapelketa oso eta ost. Hori bai ez dela itzakia. Atzera, oso indartxu, barruan bai. Zaila dago, gorri tanto egitea. Ea horrentxe, ez da hori eraman. Eta kanpoa. Nik uste dut tanto honek ederki laburtzen duela zer gertatzen ari den partida. Apesetxea eta Markaida ondo ari dira, baina tantoak bolada batean bintzat oso nabarmen egin dute. Pentsa, 8 eta 9 egon dira. 8 egon dira. 8 egon dira, eta 21 eta 11 daude. Zakea luze. Ondo, Markaida. Regal, Mostu, Zabaldu, Abesetxeak, Urmabikoa. Narrapau, Bai, gainera. Norabide aldatu behar izan du. Ez da, erraza, karregalik Bernaola itantu ditu, bat ezpaga besti defensa hundiko mutile. Ai, tentazioa zer den. Eta hori kanpora, eta maitu da. 22 eta 11. Bueno, Enrique, nik uste dut etorri den pilota zaleak gustora joango dela etxera ikusi duen partiduarekin. Bai, ni bai uste dut. Gorritxe.
Bueno, zorionak. Eskerrik asko. Pilota kirol komplikatua da. Zortzeina egon zarete, ematen zuen, hemen oso partidu gogorra izango da, eta lan erdietan utzi dituzue, zer gertatu da? Bai, lehenengotan horre takatxo bat atarugu, 8-3, da horre, ja erdi bideratute moduen, baina, gero ikusi danez, barrapo indozkue, gupe apur bat, azkenean errestasun ikusten dugu, dekogula, hogeta bire heltzeko, tanto gitxego inbider, eta ikusi haurek asko landu da biela partidue, eta azkenin empata induzkue, gero gupe horretara indu zozer, eta azkenin lortu guko eta bire heltze. Nik uste dut zuek gehiago izan zaretela gaur beraiek baino, baina 22 alde handia da. Jokoan askoz gauza gehiago gertatu dire. Joko gogorra izan da, azkenin uste izen tanto bat bez erregalaute, eta markadorak esaten dauenak nik kasurik pestote egiten, ze partidu gogorra izan da, eta nahiz 22 diferentzia nahiko egon, partidu izan da gogorra. Hurrengo partidatan izango da aukaririk, bestik ikusi duz batzu Fernandez Loza eta badauzela aurrerantza eta beste batzuk bai, eta hemen beti gogorra dauz, eta hemen apur batei parkatu eskero, bakizu zer dauen. Seguru nago beraiek ere gaurko ikusi eta pentsatuko dutela, irabaztea ez da erraza izango. Bai, azkenin nik eta Gaixape bai dute printzipio partido gogorrein dugula bai, partido ona, eta horrepe txartu bez, da ikusi da gupe frente egiteko, egin ala dutxe gura. Eki, segi gozatzen eta segi dutxara. Vale. Irabazita dukazu eta. Hau etxek Bernolaren iritziak, eta orain jakin behar ditugu Enrique Agirrebitearenak. Enrique, ni ados nago berak esan duenarekin, beraiek gehiago izan dira, baina hemen partidua egonda, Bai, partidua apur bat hasi baldetzez leloke jabatzuk eta egiten, partidu tantu batzuk ingotzezan bestiek eta bestin aldera jakuntze egiten. Begiratu dezagun aurrera, eta aipatu dezagun, urrengo lehendabizi, aipatu dezagun, 2 jaialdi izango direla datorren astean, ostegunean eta larun batean. Apa Olaza eta Salcedo arituko dira gaur 8 ostegunean Lauterdiaren barruan, gero Olaetxea eta Kuiran Lizeaga eta Aspirozen aurka binaka. Eta gero San Andres egunean Rekalde eta Ramirez Lauterdiaren barruan, eta apesetxeak indarko batzen du, Kuiran hori da. Abizen hau zaila egiten zait. Ekiguren eta Landaren aurka. Baina, esan behar da, bigarren jaialdi hori arrazaldeko 7 herritan jogatuko dela. Bigarren jaialdia San Andresen eku arrazaldeko 6 jogatzen da. Datorren ostegunekoa, gaur bezala, 9 hasita, ezta? Betiko moruen, 9 da San Andresko egunekua, hori jubilauen da San Andres egune jai izeten da hemen, daitik ipintxegu arrazaldin zereta. Eta komentarioa bukatzeko, txapelketa honetan ere jokatuko dute emakumeek aurrera xeago. Emakumeek hasten die, hilen 12 jogatzen da semifinal bata, 19 bestie, da eragot 11 finala. Eta emakumeen partidoekin batera, semifinala jogatuko dira, binakakoena. Emakumeekin batera 12 da 19, lehenengo partidu emakumeek, da bigarrena... Eskuzko bikote. Eskuzko bikote. Da, hilen bostien, semifinal bizek Lauterdi barrukuk. Hortxe daukazu informazioa, baina, badakizue badaudela ere web horriak eta bar informazio haudena ematen dizuetenak, nik aholku bat emango dizuet, ez nahi sinor aholkuak emateko, baina etorri zaitezte honea, ikusi duzu ze giro polita dagoen, ze pilotari gazte berri azaltzen ari diren, eta hemen ikuskizuna ziurtaturik dago. Besterik ez gaurkoz, Enrique, eskerrik asko. Eskerrik asko, zoi be. Eskerrik asko zuei ere hori zantzaretelako, badakizu, urrengo zita, datorren ostegunean, eta segidakoa larun batean. Laizter arte.